kudeaketa aurreratuko ziurtagiri honek edo errekonozimendu honek, azkenean kirol erakunde baten profesionaltasuna hitz egiten duela be bai, ez? Askotan hitz egiten da kirol erakundeak profesionalizatu behar direla, kudeaketa, eta nik uste dut guk 3K programa hasi gendunean helburu horrekin hasi gendun. Eta guretzako bada aurrera pausu garrantzitsu bat, espero dut beste kirol erakunde batzuentzako be referente izatea. Gu gure kirolariekin hori da bilatzen duguna, eta nik uste dut behar bada hone beste kirol erakunde batzuk animatuko dituela horretan, ez da. Kirolari batzuk egiten daben moduan, ez behin joko olimpiko batzutara doazenean urrengo joko olimpikoak prestatzen dabez, eta emaitza beti hobetu nahi da, eta guretzako be bai ez, orain ea 4 urtetan, ea 2028an Los Angeleseko jokuekin batera, ea gure urrezko A lortzen dugun, baina beti da bide bat, bide horretan gauza asko pasatzen direz, kirolariekin pasatzen den moduan, eta baina guk buru belarri egingo dugu horretan, erreferente izate horretan lan egiten jarraitzeko.